Asko astelenez izaten da hitzordua, eta gaur ere Sarako idazleen biltzarrak ateak zabaldu ditu. 30. urteurrena dagoeneko. Ipar Euskal Herrian, Sarako kiroldegian makina bat jende elkartu da tokiko idazleak ikusteko. 130 idazle bildu dira, 28 elkarte eta argitaletxek azken idazlanak ekarri dituzte, eta egun osoan egin dira liburu aurkezpenak. Baina unerik hunkigarriena eguardian izan da, Jan Aritxelar euskaltzaingurua izandakoa omendu dutenean. 80 urte betearren, Baigorriarrak ez du hutsik egin topagune honetan azken 30 urteetan. Hor agertzen da kanpora gure euskara, idatzia, eta hor dugu denbora berian ere, idazlearen eta irakurlearen arteko eztabaida, elkarrizketa, eta nik uste dut hori dela euskararen onerako. Bernardo Atxagak ere hitzaldia eskaini du. Mugak beti eragina du, hori hemen eta Holandan, ez? Eta egia da, orduan hor egin behar dira ezagit zubiak, baina ari batzuk egin behar dira. Euskal idazleen azken lanak begiratu eta erosteko parada ezin hobea izan da berriro ere Sarako biltzarra.